lankide. Koronavirusaren krisia dela eta hezkuntza departamentutik eskatu digute gure klaseak modu virtualean ematea eta gure ikaslei arreta virtuala izatea. Horretarako tutorial txiki bat prestatu dut, Google Classroom tresna erabiltzen ez dakizuen ontzat. Lehendabizi zuen navegatzailean sartu beharko zarete. Eta zuen Gmaileko kontuan hasi. Sartu zuen korreoa eta pasaitza. Barruan zaudetela, hemen Googleen aplikazioen atalean klik egin beharko duzue eta ikasgela edo Classroom gazteleraz baduzue sakatu. Nik hemen ikasgela desberdinak sortu ditut. Orain berri bat sortuko dut froga gisa zuek nola erabiltzen den ikusteko. Goiko atalean sortu ikasgela bat edo sartu ikasgela batean, hemen gehi itxura duen ikurrean klik egin behar duzue. Eta sortu ikasgelan, hau da, azpiko atalean klik egin. Hemen izenburua idatzi beharko duzue, nik adibidez euskara froga jarriko diot. Gaia, hemen jarriko dut. Euskara eta literatura. Eta ikasgela, kasu honetan, nire ikasgelaren izena, 4. C. Sortu klik egiterakoan, pixka bat itxoin beharko dugu ikasgela berria sortu arte. Gure ikasgela sortu da. Hemen atal desberdinak daude. Alde batetik hemen ikus ditzakegu zelan dauden entregatzeko. Nik oraindik ez dut ezer sortu, beraz utzik dago. Hemen nahi ditudan mezuak partekatu ditzaket ikasleekin. Eta hemen portada modukoa izango litzateke. Hau nahi izan ez gero aldatu dezakegu. Adibidez, hautatu gaian. Hemen euskara eta historia, matematika, artea eta gai desberdinak daude. Nik euskara eta historian klik egingo dut eta hauetako bat hautatuko dut. Esate baterako hemengo hau. Gainean klik egin eta tik urdina agertzerakoan hautatu ikasgaiaren gaia sakatu. Aldatu eginda. Nahi izan ez gero ere, honen deskribapena eta aldatu ditzakegu. Hemen klik eginez, ikasgaiaren azalpena idatz dezakegu. Nahi ditugun aukera guztiak jar ditzakegu, adibidez. Hemen agertzen den kodigo hau ikasleekin partekatuz, haiek beraien kabuz sartu ahalko dira. Baina batez ere lehen hezkuntzan txikiak direnean komeni da guk ikaslea gehitzea. Beraiek bakarrik onartu egin behar izateko beraien Gmaileko kontutik. Nahi ditugun xehetasun guztiak sartuta, gorde, sakatu eta berriro itxoingo dugu. Orain hemen ikasgaiaren deskribapena agertuko zaigu. Nahi badugu, ireki edo itxi dezakegu. Bueno, gure ikasgela sortuta dago, baina ez dago inongo lanik. Hemen ikasgelako lanetan nahi ditugun etxerako lanak sortuko ditugu. Hemen sortun klik eginez, aukera emango digu hainbat motatako lanak egiteko. Nik adibide moduan lan galdeketaduna sortuko dut.
Gazteleraz kuestionario izenekoa. Hemen izena jarriko diot. Froga egiteko lana. Eta argibideak erantzun galdetegiari. Nahi izan ez gero, esteka desberdina gehitu ditzakegu. Google Driveko dokumenturen bat, esteka bereziren bat interneten dagoena, fitxategiak, hau adibidez oso erabilgarria da, testuak eskaneatu eta adibidez PDF-an bidaltzeko, horrela aurrek irakurri eta gero guk sortutako galdetegian ulermen ariketak prestatzeko. Edo YouTubeko bideoak ere. Nik kasu honetan Google Driveko dokumentu bat gehituko dut. Nik hemen ditudan gauza guztien artean geometriakoa gehituko dut. Hemen beraz, nire geometriako apunteak agertuko dira. Eta hemen berriz ikusi ahalko dugu galdetegia. Gainean klik eginez editatu dezaket. Eta hemen ditudan galderak gehituko ditut. Izenburua jarriko diot. Esate baterako tutorialerako froga. Hemen ere klik eginez guri agertuko zaigun izenburua editatu dezakegu. Adibidez, lehenengo lana. Hemen azalpena gehituko dugu. Eta hemen mota desberdinetako galderak sor ditzakegu. Adibidez, erantzun laburrekoa. Zein da zure izena? Hemen ikasleek erantzun labur bat idatzi ahal izango dute. Derrigorrezkoa izatea nahi badut, hau da, entrega hartu aurretik derrigorrez erantzun beharrekoa, hemen klik egingo dut. Baita ere paragrafoa egin dezaket. Hemen ikasleek paragrafo luzeago bat idatzi ahal izango dute. Baita ere aukera anitzak hautatu ditzaket. Hemen ikasleek nahi duten hautatuko dute. Barkatu aldatu egin zait. Lehenengo aukera. Hemen ditugun aukera guztiak gehitu ahal izango ditugu. Demagun galdera honen oso antzekoa sortu nahi dugula. Eta gainera derrigorrezkoa izatea. Bikoiztu ere egin dezakegu eta adibidez erantzunetako bat aldatu. Prest. Eta horrela nahi ditugu galdera mota guztiak sar ditzakegu. Demagun konfunditu egin naizela eta nahi gabe galdera bat idatzi dudala. Baina borratu nahi dudana. Hemen ezabatu aukeran klik egin eta ezabatu egingo da. Nahi baldin badut lehenengoa editatu gainean klik egin eta hemen berriro idatzi dezaket.
prest daukagunean, bidalin klik egin dezakegu. Baina, komendatzen dizuet erantzunak atalean klik egitea, eta hemen, kalkulu horri berri bat sortzea, ikasle guztien erantzunak ikusi ahal izateko. Hemen, lehenengo lana erantzunak izenburua izango du. Aldatu diezaiokegu, esate baterako, lehenengo froga erantzunak. Sortu ondoren, gure Drive kontuan sar gaitezke. Eta horrela, ikusi ahal izango dugu, nola, galdetegia sortu den, baina baita ere karpeta bat euskara froga izenekoa. Eta hemen, lehenengo frogaren erantzunak izango ditugu, eta baita galdetegia. Eta erantzunak Excel dokumento honetan gordeko zaizkigu, kasu honetan inork erantzun ez duenez, ez du ezer jarriko. Baina hemen ikasle bakoitzaren erantzuna ikusi ahal izango dugu, eta ebaluatzeko errazagoa izango da. Behin, sortuta dugula, bidali atalean klik egingo dugu. Gure lana erabat osatuta dagoenean. Bidal dezakegu zuzenean mezu elektroniko baten bidez, esteka bidez kopiatu eta nahi dugun pertsonei bidali, eta baita ere sare sozialetan partekatu. Kasu honetan ikaslerik ez dugunez, ez zaio inori zuzenean bidaliko. Baina, posible da ere, ikaslea gehitzea. Orain ikusiko dugu nola. Itzuli naiz, hasieran sortu dudan, lehenengo laneko bidalketara. Hemen, aukeratu dezaket notak, baita ikasle guztiei edo batzuei bakarrik bidali, eta azkenik ere zenbat argibide gehitu ditzaket edo gaia gehitu. Adibidez, euskara ikasgaian baldin bagaude, 3 gai sortzen baditugu, ulermena, idazmena eta gramatika, haien arabera ordenatuta izango ditugu. Eta oso erabilgarria izan daiteke. Prest dugunean, sortu lana, atalean klik egin eta pixka bat itxoingo dugu. Itzuli gara hasierako atalera. Hemen euskarako frogan ikus dezakegu nola nik prestatutako lana agertzen den. Eta ikasleek ere hori ikusiko dute. Ikasgelako lanean froga agertuko da ere, eta jendea atala oraindik hutsik dago, baina ikaslea gehituko ditugu. Gonbidatu ikasleak ataltxo honetan klik egiten badugu, haien izena idatz dezakegu. Nik lankide batena idatziko dut froga gisa. Eta gonbidatu klik egin dezaket. Baina hemen nahi ditudan izen guztiak idatzi ahal izango ditut. Orain, nire ikasleari gonbidapena bidali zaio. Berak erantzun arte itxaron beharko dut. Kasu honetan, erakutsiko dizuet nola sartu behar diren ikasleak, nire lankideak ere niri horrelako gonbidapen bat bidali zidalako bere ikasgela virtualean sartzeko. Hemen, ikasleei horrelako mezu bat ailegatuko zaie. Agurra emanez eta bat egiteko aukera emanez. Hemen klik eginez, sortutako ikasgaiaren barruan agertuko gara eta irakasleak jarritako mezuak irakurri ahal izango ditugu. Azkeneko atalean notak ikus ditzakegu. Guk ebaluatzen baditugu gure ikasleak, hemen beraien ere emaitza guztiak bilduta egongo dira.
Kontutan izan posible dela horrelako lanei data jartzea. Pentsa dezagun, galdetegi hontan nahiko genukela adibidez gehienezko epe bat jartzea. Hortarako hemen sartu eta editatu beharko dugu. Hasierako puntura itzuli egin naiz. Eta hemen badago aukera epe muga bat jartzeko. Adibidez, demagun, gaur larunbata izan da, astelehenerako prest egotea nahi dudala. 17 klik egingo dut eta ordua ere gehitu dezaket. Esate baterako, eguerdeko 12etarako prest egotea nahi dut. Beraz, hau idaliko dut eta horrela gure ikasleek jakingo dute zein ordutan edo zein ordu baino lehen burutu behar duten haien lana. Gero gorden klik egin eta prest egongo da. Pausu hau hasieratik ere egin daiteke. Pixka bat itxoingo dugu. Itxoiten dugun bitartean berriro Classroomen sartuko gara. Eta hemen gure ikasgaiaren lana eta agertuko zaizkigu. Nahi ditugun ikasgela guztiak sortu ditzakegu. Nik adibidez, ikasgai bakoitzeko bat sortu dut, eta hau berriz izango zen nire lankideak bidali didana, berak ere froga egiteko. Espero dut erabilgarria izatea tutorial hau. Ondo segi. Agur.